Kaixo eta ongi etorri magazinera, gaur ekainak 6 astelehenan bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin Eidergarde 03 plataformako kidearekin egonen gara, haiek hilabete bat daramate greban eta horretaz. Solasteko eta ondotik Luzia Etxeberria herri Sanferminetako kidearekin egonen gara, txoznen inguruan egonen den istilu horren inguruan solasean. Baina az gaitezen, lehenik eta behin betiko edukiak ikusten. Hasteko efemerideak. Ekainak 6 zen ere, baina 1789an, Alexander Pushkin, errusiar poeta, nobelagile, dramagile eta istorio motzen idazlea jaio zen. Eta 1808an, Napoleon Bonapartek bere anaia Josep Espainiako errege izendatu zuen Baionan. 1968ko ekainaren 6an, Robert Kennedy, John Fitzgerald Kennedyren anaia eta AEBetako fiskal nagusia bezperan eraila hil zen. 2002an, lur ondoko asteroide bat, 10 metro inguruko diametrokoa, Mediterraneo itsaso gainean lehertu zen, 26 kilotoiko leherketa indarrez, Nagasakiko bomba atomikoa baino zertxobait indartsuagoa. Eta goazen gaurko lerroburuekin. Nafarroa Berriz Altxa ekimenak antolatutako amaiurraldian 100 lagunek hartu zuten parte atzo Amaiur eta Elizondon. Benito Meniko langileen hitzarmen duin baten aldeko defentsan manifestazio jendetxoa egin zen ostiralean Elizondon. Nafarroko lehendakariak Tafallako ikastetxe publikoko ikasleen ingurumen konpromiso handia azpimarratu du. Gomez kontseilaria ekipo Europa Gazte Elkarte Europeistarekin bildu da Bruselan. 787 hautagai suhiltzaile lanpostuko 45 plaza lortu ahal izateko. Nafarroko lehendakariak sozietate publikoek ekonomiaren eta gizartearen eraldaketaren oinarriak ezartzeko eragindako bultzada nabarmendu du. Bakea eta bizikidetza lantzen duten liburutegiek programak 110 tailer sustatuko ditu ekaina eta iraila bitartean Nafarroko 48 liburutegi publikotan. Iruñako udala, udaberri udako parterreak landatzen hasi da. Izurriten aurka, konposatu naturalak erabiltzeko sisteman burdin fosfato erabiltzen ari da, barraskilo eta barei aurre egiteko. Las Poderosas taldeko 14 emakumeek bizikleta eskolako ikastaro batean parte hartu dute beren autonomia indartzeko eta gizarteratzen laguntzeko. Dagoeneko online eros daitezke datorren udako denboraldirako abonamenduak Arantzadi eta Sanduzelai udal igerilekuetan. Ikus dezagun aste honetako agenda. Asteazkenean ekainak 8, 6etan katxiporreta ikuskizuna egonen da Kui izenpean Pirritx, Porrotx eta Marimototxekin. Patxi Larrantzar ikastetxe publikoan izanen da. Eta liburu aurkezpena ere Gladys del Estal, erailketa baten ikerketa antropologikoa. Carlos Irujo eta Txuri Oio antropologoek eskainiko dute hitzaldia. 7etan Labagunean. Eta Euskal Irratiak 40 urte liburuaren aurkezpena 8etan, Zaldiko Maldiko Kultur Elkartean izanen da. Ostegunean ekainak 9, Joseba Irazoki eta Lagunaken kontzertua, kantu eta hitza zikloaren baitan. Erraldoien txokoan izanen da 8etan. Baitere sexualitatearen zirrikituak arakatuz tailerra 8etan Labagunean. Eta 3 gau geruza poema liburuaren inguruko errezitaldia egonen da Katakraken. Gauaren geruza guztiak zeharkatzeko prest poetaren ahotsa eta musikarien gitarra. Soil edergarririk gabe, Amaia Lanion eta Xabi Estrubel 7etan. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notizias hasteko lerroburu nagusian, selektibitatea 3706 ikaslerentzat abiatzen da. Gero eta nota altuagoaren bila. Nafarroako Unibertsitate Publikoko 31 karreren erdiak 10 baino gehiago eskatzen ditu karrera horiek berenganatzeko.
titulu sanitarioak eta zientifikoak, gradu bikoitzak eta nazioarteko programak dira zorrotzenak. Argazkian, Argentinako jokalariak sadarren eta tituluan Messiren jipoia sadarren. Argentinak 5 gol sartu dizkio Estoniari. Albiste gehiago ere, Nafarroako HTaren irteerak kontraesanak eragiten ditu taldeetan. Eta Gazteluko plazako ostalaritzaren eta labriten arteko banaketa, mailaren ostatu barrarengatik. Diario de Navarrasen, lerroburuan, eraikuntza bizkortu egin du Nafarroan, langileak falta diren arren. Azaltzen denez, prestakuntza programa azkarrek eskulan gehiago lortzea dute helburu. Argazki handi batean Nadal garaikur bat altxatzen. Rafa Nadalen elezar amaigabea jarri dute izenburuan. Manakoriarrak 14. garaipena lortu du Roland Garrosen eta 22. Gran Slama. Eta beste albiste batean, 2000 pertsona baino gehiago Iruñeko bizikleta egunean. Gara egunkariko lerroburuan letra handietan, Oskar Eskuderren hitzak jarri dituzte. Hizkuntza aberastasuna trauma bat da Espainiako estatuarentzat esan duenez. Argazkian berriz, Amaiurko gaztelutik jende erreka bat oinez eta izenburuan, burujabetzaren aldeko aldarria Amaiurko magalean. Amaiurko bataiatik 500 urte igaro denean, festa eta aldarrikapen eguna izan zen atzo Baztanen, Nafarroa berrizaltza ekimenak antolatua. Amaiurren egindako ekitaldian erabaki guztiak hartzeko eskubidea defendatu zuten. Eta berri gehiagotan, Euskal Eskola Publikoa aldarrikatzeko jaia Bastidan. Eta emakumeen langile borrokak, kotondarraken. Bukatzeko Euskal Herria irratia, berri nagusian Amaiurraldia. Erresuma zaharretik errepublika askerantz jarri dute izenburu. Ehunka lagunek parte hartu zuten atzo Nafarroa berrizaltza ekimenak antolaturiko Amaiurraldian. Amaiurren borrokatu ziren arbasoi egin dakiekeen omenaldirik hoberena, errepublika askea lortzeko herri prozesu soberanista aurrera ateratzea dela aldarrikatu zuten antolatzaileek. Eta beste berri batean, Kepa Jekorta Zubiarte euskaltegiko kidearen hitzak. Erronka berriak ezarri behar ditugu, euskara ikastea nagusiena. Eta azkenik, Patxi Larraintzar ikastetxeak haren 25. urteurrena ospatu zuen larun batean. Gaurko eta biharko eguraldia, gaur astelehena zerua tarteka hodeitsu egongo da. Erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak izango dira nagusi, baina kantauri isurialdean behe hodeiak ere agertuko dira, batez ere egunaren hasieran eta amaieran. Arratsalde gau partean iparraldeko zenbait lekutan euri txikia egin lezake. Arratsaldean iparraldeko haizea izango da nagusi eta indartu egingo da, bolada gogorrekin. Hala eta guztiz ere, temperatura maksimoak gradu pare bat igo daitezke, batez ere, barnealdean. Astearte goizean bihar, zerua hodeitsu egongo da leku gehienetan, behe hodeiekin. Kantauri isurialdean giro goibela nagusituko da, eta euria pixka bat egin dezake, batez ere iparrekialdean. Eguerdi partean hodeia gutxituz joango dira, eta arratsaldean goi hodei batzuk agertu arren, oro har, urdingune zabalak nagusituko dira. Haizea iparraldetik ibiliko da, eta arratsaldean Ebro ibarrean ziertzoa bizi ibiliko da. Temperatura maksimoak 2-3 gradu baxuagoak izango dira, minimoetan aldaketa handirik ez. Eta arratsalde honetan Eider Garderekin gaude, berriz ere, pozarren, hemen ja behin baino gehiagotan egondakoa, Eider, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ba, Eider 03 plataformako, ezakit zera maila edo kidea behintzat hor da. Kidea, bizetan aurpegi ematen duena, baina, ahots bat eta beraz alete, ahots hori. Maiatzaren 2an abiatu zenuten, greba mugagabe hori, ja hilabete pasatxo.
Bueno, hilabete hau eta gero, Eider, zein dire sentsazioak, nola dago zentroetan egoera, indarrak, nola ikusten duzu kontua? Bueno, gaurkoan ja 36. greba eguna dugu. Greba mugagabe batek suposatzen duena beti da gogorra, hori horrela da, ze, lehenengo nominak kobratu dira, maiatzeko nominak, eta, hori ikusten da, gogortasun hori, ez? Baina egia da, aldi berean, indartsu gaudela. Indartsu gaudela, ikusten ari garelako zeharka arrazoia ematen ari digutela, ez? Gu hasieratik esan dugu Nafar gobernuak duela aldaketarako giltza, hasiera batean Nafar gobernuko politikariek edo ordezkariek nolabait islatzen zuten, hau aurreskolen gauza udalen arazoa zala, eta beraiek ez zutela inolako erantzunkizunik, eta denborak eta pseudonegoziazio hori eraman gaitu momentu honetan Nafar gobernua, bai Geroa Baik, bai Navarra Sumak interpelatu dutela 2022ko aurrekontu hau handitzeko, ez? Orduan, hori da egun dugun errealitatea, ez? Eider, negoziaketa horietan sartu baino lehen, galdetu nahi nizun pixkat, babesaren inguruan, ez? Ze sentsazio dituzuen, ez dakit adibidez gurasoen aldetik, babesa handitu den edo nola segitzen duen, badakit, idatzi batzuk ere agertu direla, edabide batzuetan, ez? Egunkarietan erranez, ostra, arrazoi duzuela, ez? Egoera prekarioa dela, eta gainera, azken finean, aurren kalterako dela, ez da? Hori da, ez, egia da, egunak aurrera jun ala, guk bai uste genuela, zailtasun gehiago sortuko zirela, azkenean familia askok eta askok, hezitzaileen edo langileen plataformaren aldarrikapenekin bat egiten ari dira, eta greba egiten ari dira gurekin batera, ez? Eta, bai ikusten genuela, greba gehiegi luzatzekotan, egoera hori mantentzea zaila izango zela, ez? Eta, egia da, hainbat aurreskoletan, familiek ezin dutela gehiago eutsi, eta aurrak eramaten ari dira. Udal batzuk erabaki dute gutxieneko zerbitzu horiek handitzea, nolabait arreta eman alizateko, eta, gure kasuan adibidez, familiek jarraitzen dute greba egiten gurekin batera, ez? Esan dezakegu, familiek ez daudela gure kontra, erabat ados daudela aldarrikatzen ari garenarekin, eta horren isla da, jasotzen ari garen jendarteko babes hori eta idatzi horiek, ez duk referentzia egiten duzun idatzi horiek prentsan, ez? Nolabait, zilegitasuna ematen digutela aldarrikatzen ari garen horri, ez bakarri gure lan baldintza prekarioak direlako, baizik eta eskatzen ari garena dalako aurren bizi baldintzak aurreskoletan duinak izan daitezen, ez? Eskatzen ari garelako, eta horrekin erabat konplize dira gurekin. Claro, hoi egin batean ere, Eider, hemen behin baino gehiagotan komentatu duguna, lortu duzuelako ere bisibilizatzea, ez? Egia da, jende asko eskia alde egongo zen, baino behin ikusten dela, ostra, zer dagoen horren atzean ikuste orduan jendeak ere erranduela gehiago, agian hemen egia da gauza batzuk konpondu behar zirela, ez? Bai, nik uste, plataforma urtetan daramagu gauza bere aldarrikatzen, ez? Eta egia da beti erabili dugula bide zintzo bat esan daitekena, ez? Jungara alderdi politikoen bulegoetara, egoeraren islada egitera, pedagogia politikoa egin dugula esan dezakegu, baina ikusi dugu gerora, informazio hori erabili izan dutela, nolabait hauteskunde garaiko programetan islatzeko, baina gerora ez dela gauza handirik gauzatu, ez? Eta egia da tonoa igo behar izan dugula, kasu iteko, eta tono igoera honetan, jendartearen babesa ezinbestekoa izan da, ez? Komunikabideena ere bai, ematen diguzuen oihartzuna oso importantea izaten ari da, nolabait urtetan isilpean defendatzen ari ginen hori guretzako erabat justua dena, jendartaratu denean, politikariek ikusi dutela gure borroka ez dela lan baldintzen inguruko borroka bat besterik, ez? Baizik eta duintasunaren aldeko borroka bat dela, eta hor, kuriosoa da, baina jendarte gehiengoa aldea adierazi da, ez? Eta horrek politikari presioa egingo dielakoan gaude, azkenean hori, egoera sozializatzeko lan hau, egia esan ez dela oso komplikatua izan, oso modu naturalean egin dugu, guk oso gardenak gara, argi eta garbi plazaratu dugu zer ari den gertatzen, eta jendearen babesa nahi gabean etorri da, ez? Uste dugu
horrek oraindik ere arrazoi gehiago ematen digula aldarrikatzen ari garena aldarrikatzeko. Ez dakit, aurre eskola gehiago batu diren, hor nolabait ere olatu hori geratu den, edo zein kasutan eder honek bai balio izan duela, zuen artean ere saretzeko, ez? Eta pixket kohesionatzeko aurre eskolak, azkenean, seguraski ere urte handitzez, bakoitza bere munduan ibili da, eta honek, eman dizu elkar ezagutzeko aukera, ez? Hor idatzi batean, gurasoetako batek erraten zuen Jimenok egindako opari, nahi gabeko hoietako bat izan dela hoixen, ez? Zuek, hoixen, kohesionatzea. Bai, egia da urtetan salatzen ari garela, Nafarroak orokorrean duen kudeaketa sistema maltzur hau dela eta oso zaila dela gure arteko sarea sortzea, ez? Azkenean, bakoitzak, aurreskola bakoitza irla baten modukoa izan da orain arte, bakoitza saiatzen zen erantzunak eta soluzioak bilatzen bere gune txiki horretan, baina plataformatik abiatutako borroka honetan lortu dugu nolabait identifikatzea aurreskola gehienak. Ez dago aurreskolarik gure aldarrikapenen alde ez dagoenik, imposiblea da, ez? Hortaz, egun greban 60 gaude, 60 pasatxo, eta mobilizatuak, ze, egia da, hainbat aurreskoletan ez direla ausartu grebara ateratzea, eta erabat ulergarria da, ze greba mugagabe batek suposatzen duena, oso gogorra da. Baina, mobilizatuak 80% gora daude, ez? Eta gero, jakin izan dugu ere, hainbat aurreskolak burua atera nahi dutela, entzunak izan nahi dutela, baina nolabait horrelako mehatxuak jasotzen ari direla, beraien enpresa buru edo udalen aldetik isilpean mantentzeko, ez? Eta hori bai dela salagarria, defendatzen ari garena eta aldarrikatzen ari garena, erabat zilegia da, baina, guk datu horiekin gelditzen gara, ez? Nafarroako aurreskolen erdia baino gehiago greban gaude, eta herena pasa aldarrikapenekin bat kalean, ez? Eta hori da nik uste dut indar asko ematen diguna, ez? Etengabe esaten ari garena, ez? Iparraldetik hegoaldera, mendebaldetik ekialdera, ez? Nafarroa osoa zeharkatzen duen aldarrikapen olatu horia gara, ez? Eta horri behar duen balorea eman behar zaio, ez? Ez gara laukatu, asko gara, oso anitzak gara, baina aniztasun horrek ere nik uste dut oraindik ere indar gehiago ematen digula, ez? Ez dala hain eroa eskatzen ari garena, ez? Ez dakite Eider, erran duzu gogorra dela, ez? Guzti hau greba mugagabearena, tentsioak badira, nola ez, kezkak aldi berean ez dakit baduen, bere punto, ez dakit unkigarria, ez? Erran nahi dut, ez dakit nola da plazan hor parlamentu aurrean elkartzea, ez? Zuen artean, joatea ezagutzen, ez? Komunitate txiki bat egotea, ez dakit nola dire egun horiek, goiz horiek hor plazan, hoixen. Ze sentsazio? Uste dut, sentsazio oso onak dira, ez? Azkenean, danak bat egitearena oso potentea da, niretzako bereziki, ez? Urte asko daramatzat plataforman militatzen, eta oso urte goraberatsuak izan dira, ez? Non indar gutxi izan dugun, oso gutxi izan dugun, lan asko 3-4 personen artean, etzegoela horrelako jarraikortasunik, ez? Eta orainik ikusten dudanean, hori hezkuntza departamentuko kontzentrak, edo parlamentu aurreko kontzentrak, edo manifa, ez, maiatzaren 7an egindako manifestazioa, edo egiten diren edozein ekimen zenolako erantzuna duen, niretzako da oso ona. Eta egia da gian ez garela beharko genuken bezala disfrutatzen ari ez egoera zein dan ikusita, ez? Baina nik uste dut guzti hau bukatzen denean, gure helburuak lortzen ditugunean, atzera begira jarriko garela eta ikusiko dugula zein olako erronka izan den nahigabean eta sentimenduekin sortu den olatu hau, ez? Orain ez gara inkonstiente, baina nik uste dut ez dagoela sektorerik horrelako anitza denik eta helburu berdinekin eta aldarrikapen berdinekin bat egiten duenik, ez? Eta nik uste dut hori dela lorpen, jendarte mailako lorpen bat, ez? Gizarte honen lorpen bat, ez? Gaur egun hainbeste kostatzen denean jendea mobilizatzea, sistema maltzur honen kontra adierazteko hainbeste zailtasun daudenean, ez? Nik uste dut kristona lortu dugula, eta ale gehiago emakume sektore bat izan da, eta emakume prekarizatu sektore bat izan da, ez? Are indartsuago oraindik, ez? Nolabait oso erraxa da gure kolektiboak garenak bezalakoak isilaraztea, ez? Bereziki prekaritate horrekin lotuta, ez? Eta nolabait egiteko gai izan garela,
eta bat egitea lortu dugula, ez? Nik uste dut hori, etorkizunean atzera begira jartzen garenean harro egongo garela lortu dugunaz. Eta ikaragarria den, pentsatzen dut, ez, maila horretan pertsonalean, pentsatzea zure lankide bat, ez, segurazki, lotxatiagoa zen, edo ez zuena ahoa gehiegi irekitzen, derrepente, pankarta atzean ikustea, ez, oiuka ahalduntze horretan, ez, zure emakume aizpak nolabait ere hor, horrek badu, ez, bere, zakit, bularra, ez, handitzeko... Bai, arro sentitzekoa da, eta nik uste dut lortu dugula nolabait orain arte isilduak egon garen emakumeak bozgorailu bat jartzea, ez? Eta benetan jendeak sinistea eskatzen ari garena bidezkoa dela, legezkoa dela, ez? Eta benetan sinistea arrazoia dugula eskatzen ari garen honetan, ez? Eta nik uste dut hori da zuk diozuna, ez? Puntazo bat, ez? Bapatean, niri adibidez asko harritu nau herriberak, ez? Herribera engantzatzea beranduago hasi dira, baina hor dago, badaude haurreskola pila bat herriberan, gurekin bat egiten dutenak, plataformarekin bat egiten dutenak, plataformako kide sentitzen direnak, ez? Eta hori kristonindarra da, ez? Tuteran egon ginen, bertan antolatu zuten herriberako haurreskolek, antolatu zuten elkarretaratze batean, eta, junginan, ez? Nolabait elkartasun hori adieraztera, eta aizpatasun hori erakustera, ez? Jendartean ere bai, ez? Ez garela lau, ez direla lau, eta indartsu gaudela, ez? Nik uste dut hori oso importantea izaten ari dela. Hau guztia ez dezagunaztu Eider, aldarrikapen batzuetarako egiten dela, labur-laburrean zein dira egiten duzen aldarrikapen horiek oroitarazi ditzagun? Betikoak, ez, ratioen jeitsiera edo langileen bikoiztea, arreta duin bat eskaini ahal izateko aurrei eta soldaten hobekuntza, ez? Egia daia proposamen hauek finduagoak daudela, ekonomikoki kuantifikatuak ditugula, txostenak sortu direla, proposamenak egin direla, sortu berri den organo 03ko koordinazio organo horretan islatu ditugunak idatziz, ez? Guk ja dokumentuen sorreran, ja fisikoki dokumentuen sorreran gaude, eta uste dugu bidea hori dela, ez? Gu serio hartzen ari gara, organo horretan esaten dena, esan dezakegu beste aldetik ez dela serio hartzen ari, nolabaiteko ez dugulako beraien proposamenak idatziz jasotzen, baizik eta ahoz esaten den zerbait da, gerora hori ez doa inora, orduan, guk gure aldetik gauza serio egiten ari gara, lana serio egiten ari gara, eta ezin da ukatu guk gure partez aldugun guztia egiten ari garela, ez? Eider, talde parlamentario, ez dakit guztien, baina handitzen edo gehienen babesa duzue, orain jakin dugu, PSN-en ere, diskurtso nolabaiteko biraketa bat egon dela, ez? Aldaketa bat, ez dakit, nola ikusten duzue egingarria? Guretzako egia da baloratzekoa dela, ez bakarrik PSN-eren diskurso aldaketa baizik eta Navarra Sumarena ere baiz, kasu honetan PSN eta Navarra Suma ziren nolabait zilegitasunak kentzen ziguten bi alderdiak, kasualidadez parlamentuan gehiengoa dutenak, eta ikusi dugu asteak aurrera junala diskurso hori aldatzen ari dela, ez? Nolabait Navarra Sumak hasierako planteamenduan zuen argi ere eskatzen ari ginen, eta horren baitan egiten zituen adierazpenak, eta hori zuzentzen jundira, eta egia da, ostiralean uste dut, prentsan atera zela, Navarra Sumak eskaera egiten diola Nafar gobernuari aurrekontua handitzeko, eta nolabait ez digu olaturik egiten, baina horrelako adierazpenak badatoz gure diskursoa sendotzera, ez, edo gutxienez ez gaudela hain bidetik hain kanpo, ez? Eta PSN-erena, hori izan da adierazgarriena, ez? Jimeno jauna, Txibite anderea, pasatu dira esanez aurreskolak udalen arazo bat direla, eta nolabait orain badago aitortza bat, non beraiek konstente diren moduloen baitan kudeatzen dituztela udalak aurreskolak, eta modulo horiek hobetzeko giltza haiena dela, ez? Gero egia da, izquierda aldugu Podemos eta EH Bildu beti adierazi direla gure aldarrikapenen alde, eta egia da EH Bilduren kasuan adibidez beti izan dutela presente gehien bat azken 2 urtetako aurrekontuen negoziaketan 0,3, eta nolabait elikatu, beraien aldi izan duten neurrian elikatu dutela ekonomikoki 0,3, ez? Baina alere ez da nahikoa, ez?
eta gero, geroa bai, azkeneko adierazpenetan, bai agertu dela gure aldarrikapenen alde, baina, gu egia da ez dugula begibistatik galtzen, Nafarroako gobernua tripartitoa dela, PSN geroa baik eta aldugu Podemosek osatzen dutela, eta nolabait bai eskatzen diogula, gurekin hain ados egon aldin badaude, presionatu dezatela beraien postuetatik Nafar gobernuan aldaketa bat egon dadin ekonomikoki ziklo hau elikatzeko. Hala ere, Eider, xeri zineten, foru gobernuarekin, negoziaketa horietetan, egon zen proposamen bat, eta proposamen hori ukatu duzu, pentsatzen dut, alderdi hauek errango dutela, zuek zaudetela zuenean, eta ez duzuela adostasunetara iritsi nahi. Egia da hori izan zela trampa saiakera bat, baina azkenean 0-3an lanean gauden jendea urte asko daramatzagu lanean, badakigu nola funtzionatzen duen, barrenetik, eta, egin ziguten eskaintza pixka tramposoa izan zen, ez? Hasteko, esan ziguten laguntza, hezkuntza errefortzu hori, orain arte izan dugun 2 urtez izan dugun hezkuntza errefortzu hori, Bilduren aurrekontuei sartutako moldaketen bidez, lortu zen diru laguntza hori hezkuntza errefortzua izateko, nolabait lehenengoa izan zen hezkuntza errefortzurik etzela egongo 22-23 ikasturtean, ez? Orduan, hori izan zen lehenengo zaplastakoa. Eta bigarrena izan zen, eskaini zigutela 14% soldata igoera bat ez hitzailei bakarrik, ez? Hortaz, gure aldarrikapenak, gu beti esaten dugu, gure aldarrikapenak 2 lerro dituztela, ratioetan eragin behar dela eta soldatetan, eta beraien eskaintza gainera hezkuntza errefortzuak kenduta, nolabait agerian gelditzen zen irailean, 22ko irailean, ikasturtea hasiko ginela egun duguna, baina baldintza okerragoekin, hortaz hor gurutzatu egin ginen, ez? Hezkuntza errefortzuak kenduta argi dago egoerak eskoletan zailagoak izango direla. 14ko igoera tramposoa zen, ez? Guk hori ahoz esan ziguten eta prentsa oharra bileratik atera eta 5 minututara argitaratu zen. Baina guk idatziz eskatu genuen, ez? Ez garelako fido, esperientziak demostratu digu idatziz ez dagoena askotan ez dela betetzen ere, hortaz, gutxienez idatziz, ez? Eskatu genien proposamen desglose bat, proposamen horren desglose bat, eta, ikusi genuen, ez? Segurantza sozialako partidak gutxitzen zirela, ordezkapenetarako partidak gutxitzen zirela, orduan hori izan zen gure lehenengo harridura, nola liteke soldatak igota, segurantza sozialeko partida jeistea. Logikoena da, soldatak gero eta handiagoak badira, segurantza sozialeko kotizazioak handiagoak izan behar direla, ez? Hortaz, hori ikusi genuen lehenengo trampa, eta gero udalei bideratzen zitzaien funtzionamendurako partida ere gutxitzen zen. Eta azkenean ikusi genuen moduloaren kopuruak berdin mantentzen zela, baina nolabait partida batetik bestera dirua mugitzen zutela. Honek zer eragin behar zuen, eta da guk segituan ikusi genuen zerbait, ez? Nolabait udalak bihurtuko zirela igoera horren pagano. Hau da, moduloak jasotzen ez zituen segurantza sozialeko gastuak, ordezkapenetarako gastuak eta funtzionamenduko gastuak asumitu beharko lituzkela udalak, ez? Hortik gainetik sortzen zirenak. Eta, ikusten genuen, eta, federazioak horrela adierazi zigun, etzela haien proposamena baizik eta hezkuntza departamentuaren proposamena zala, ez? Prentsan horrela agertu zen, eta, egia da, ez zegoela bermerik ere igoera hori ezartzeko, beraiek esan ziguten baldintza bezala, greba bertan bera uztea eskatu behar zigutela, eta beraiek hasiko zirela dirua bilatzen. Irailean proposamen hori gauzatu ahal izateko, ez? Gerora prentsan atera zen bermatua zatuela. Guri bileran ez ziguten horrelakorik esan, ez? Egia da, ikusi genuela estrategia maltzur bat zala, nolabait jendartea gure kontran jar dadin, baina ez zuten lortu zegu baiek, baina azkarragoak izan ginen, eta Gil Sevillano jaunak hurrengo egunean prentsaurrekoa eman baino lehen, guk irakurketa hori eginda genuen, eta prentsarekin konpartitua, partekatua. Hortaz, badakigu prentsaurreko horretan galdera ez oso erosoak egin zizkiotela, eta, egia da, beraien kontraproposamenak hor gelditu zirela, ez? Ikusi zuten ez ginela hortara sartu behar, eta orain gauden, stand-by batean esango genukena. Beraz, Eider, modu laburtu batean errateko, egin zutena proposamen horretan zen, barneko aurrekontua mugitu, ez? Norbait ere hor mugitu, baina ez 0-3ko ziklo horretarako finantziazio gehiago sartu, ez? Azkenean gutxi gora bera, ez? Eta zuek eskatzen duzena, Eider, hitz gutxitan orain pixket bolo-bolo dagoena da, aurrekontu horren igoera, ez dela? Bai,
Guk, ekainaren 14an ja parlamentuan eskatu dugu hezkuntza maila, eta hor bai eramango ditugula gure kalkuluak, nola ze kopuruekin elikatu beharko litzateke 2023ari begira aurrekontuen negoziaketa hortan, alderdi politikoek zer izan beharko luketen kontuan, berez gu aldarrikatzen ari garena gauzatu ahal izateko, ez? Hortaz, 14an izango dugu mahai hori, baina bestalde Txibite Anderearekin ez dakit zenbat aldiz ja eskatu dugu bilera bat, orain arte ez digute erantzun, baina, espero dugu azkeneko eskaerari erantzutea eta gurekin biltzea. Nolabait ikusten dugu ere, guk 2022ko irailerako aldaketak nahi ditugu. Eta, azkeneko organoaren bileran, Jintze Villano jaunak, hezkuntza zuzendari nagusiak, adierazi zigun ez zegoela dirurik gauzatzeko. Izan beharko litzateke 23ra begira, eta gu esan genien ez. Benez interesa dagoenean, borondatea dagoenean, dirua atera dezaketela, eta ikusten dugu beste hainbat egitura, azpiegiturekin, nola, bapatean txisteratik ateratzen. Bandera erraldoiak egiteko adibidez. Hori da, 6 milioi, 10 milioi, aizu hitz egitute milioietaz gu euroak hitz egiten dugun bezala, ez? Orduan, bai eskatu dugula, eta horrela dirazi zugun Jintze Villanok ere, nolabait behar zen lekuan islatuko lukela diru falta hori, eta, ostiralean ere prentsan atera zen PSN isilpean lanean ari dela 2022ko irailerako presupuesto edo aurrekontu 2022ko aurrekontu proiektua handitzeko 03ari diru gehiago bideratzeko. Suposatzen da orain dirua bilatzen ari direla, baina guri zuzenean ez digute informazio hori egin guzti hau prentsaren bidez iritsi zaigu. Hortaz, itxoingo dugu asteazkeneko bilerara, berriro organoa bilduko den bilera horretara, ea zerbait berria esaterik duten. Asteazkenean beraz, 03 zikloaren hitzordu garrantzitsu berria erranen dugu. Biztartean, pentsatzen dut ikusiko dizuegula, zaituztegula parlamentu parean hor protestan, marea hori horretan. Hemen utziko dugu Eider, eta, hor nahi duenak bilatu dezake zuen Facebookean eta bertze plataformetan informazio gehiago. Eider Garde, hemen utziko dugu 03 plataformako kidea, mila esker handiz gaur arratsaldean ere gurekin egoteagatik. Zuei, oihartzuna emateagatik, egiten ari garen honi oihartzuna jartzeagatik. Mila esker. Ikusitzagun Iruñeko udaleko albisteak. Dagoeneko online eros daitezke Iruñean datorren udako denboraldiko abonamenduak Arantzadi eta San Jorge udal igerilekuetarako. Eguneko sarrerak eta abonamenduak irubebikoitza.arantzadi.es webgunean erosi ahal izango dira ekainaren 15tik irailaren 14 bitartean. Baita ere, Zibibox Iturramak belaunaldien arteko ziklo bat antolatu du aste honetarako. Tailerrak, proiekzioak, topaketak, ahozko narrazioa eta erakusketak egonen dire besteen artean. Zikloa ekainaren 6tik 11ra izango da. Eta belaunaldien arteko loturak ezartzea du helburu. Hainbat publikorentzako jarduerak dituen auzo batean. Horrez gain, Iruñak bat egin du Camino de la Veracruz ekimenarekin. Orreaga eta Karabaka de la Cruz Murtzia arteko 7 mendeko erromesaldia berreraikitzen duen ekimenarekin. Udalaren oseko bilkurak onartu zuen hiritik tenpluaren ordenari eta lignum gurutzeari lotutako ibilbide honetan parte hartzea. Eta Las Poderosas taldeko 14 emakumek bizikleta eskolako ikastaro batean parte hartu dute beren autonomia indartzeko eta gizarteratzen laguntzeko. Ekimen hau Iruñeko udalak eta Asociación de Acción contra la Salata ACT elkarteak sinatutako hitzarmenaren parte da. Bestalde, Iruñeko kaleak musikaz beteko dira gaur arratsaldean San Ferminetako eskaileraren azken maila ospatzeko. Txarangen, banden, gaiteroen eta swingaren erritmoak eta soinuak. 7etan elkartuko dira udaletxe plazan eta ondoren erdiguneko kaleak zeharkatuko dituzte.
Baita ere, 13 ostalaritza establezimenduk aurkeztu dute Iruñeko udalak Sanferminetan Gazteluko plazan prestatuko dituen 10 taberna barretarako eskaera. Kopurua behin-behinekoa da eta eskaerak edozein udal erregistrotan aurkez daitezke. Azkenik, Iruñeko monumentu nagusiak Sanferminetako eskaileraren azken egunean zapi gorria lepoan lotua dutela esnatu da. Iruñeko udalak bideo bat argitaratu du eta bertan festaren emozioa eta mamia errepresentatzen dira. Aurten bai, biziko ditugulako Sanferminak. Eta arratsaldeko bigarren elkarrizketa honetan, erran bezala, Lucia Etxeberriarekin gaude, bera herri Sanferminetako kidea da, eta dakizuenez, azken egun hauetan istilua egon da Sanferminetako jai ereduaren inguruan txoznak leku aldatzearen edo erdigunetik kentzearen proposamen horrekin. Arratsaldeon, Lucia. Kaixo, arratsaldeon. Konta iguzu, zer da gertatu dena laburrean txoznen asunto guzti honekin? Bale, kontutan hartu behar da, herri Sanferminetatik jau da azken aldera intzela proposamen batez, hau da, azken urtetan bezala Errekoldetas plazan eta plazan onduga, orduan udazken honetan udaletxeek irekizun proposamenetarako korreo bat utzizun, bertara bialtzeko ez, eta herri Sanferminetatik egin genuen proposamen bat, egitarau batekin, plazan eta Errekoldetasen ez. Hori udazkenen izan bazen, udalan erantzuna etorri da apirilan, ez? Esan ez zutela emango plaza, ezkiutela emango Aldezarreko plazak, batez ere arrazoi nagusi bezala argudiatuz bertako bizilaunen kexak, ez? Guk hori kontutan hartuta, eta kontutan hartuta herri Sanferminak bera gozatzen duten jende ere Aldezarrekoa dela, ez? Eta ulertzen dunez, bai Sanferminak izan behar dela gozamenerako denantzat, baita ere bizilauna deskantzua errespetatuz, ez, egun asko dira, gure proposamena zen kontzertuk eta 12 bukatzea eta txoznak edo ordu batetan istea, ez? Pixko bat bizikidetza hori edo errespetatzeko asmokin. Eta dena den hori etzen nahikoa izan eta bera udaletxetik modu hortara argudiatuz runara kanporatu diute, ez? Eta horregatik ulertzen duguk kanporatze bat izan dela, ez? Beran arrazoiak ez du bat iten gure proposamenakin eta gu urte guzin zehar lanen ondugan egitaraua aurrera eramatea ez diuzten, ez? Eta hori izan daula laburki pasatu dena. Gainera pentsatzen dut, ez? Ez da enpresa pribatu bat hemen atzean dagoena, ez? Eta pentsatu dela lan handitz egin dena eta pixket bapatean, ez? Hori geratu da airean. Bai, azkenen Sanferminak ulertu behar dia auzolanen eraikitzen dian Sanfermin badela, ez? Udalan programazio hori alternatiba bat bezala, ulertuz pixkoak kapitalan metaketa helburu ez duen jai eredu bat edo eraikitzen dula, ez? Gaina eraikitzen da modu herrikoi baten edo eragile asko parte hartuz, hori auzolanetikan, esaten nuen bezala, euskara bera ama hizkuntza bezala hartuz, taldetan gero programazioan bera ere aniztasuna bermatu nahi duna, ez? Edo hortan gabiltza bintzalan ez, bai, adin desberdinetako jendeentzat programazio bat eskainiz, goizetan umentzat, helduntzat, ez izatea inbeste kontsumon oinarritzen den Sanfermin batzuk, ez? Bai, emakumeen presentzia ere, programazio aldetikan ere aniztasuna eredu edo modu zabalenean ulertuz, horren alde egiten du jai eredu bat da, ez? Eta hortan gabiltza urte luzez lanen, Iruñak berak ere Sanferminetan eukitzeko beste espazio bat, espazio segurua dena guretzat, ez? Eta pixkoa balore horietan guretzat garrantzizko dian balore horiek bermatzen. Eta hori argido ez diola
mailan politikakin batera ez, honen erakusgarri izan du da dela pare bat aste nola eman zuten argitara gazteluen parantzan patuko ituztela, enpresa pribatuk dirua irabazteko bideratuko egongo dian kaseta batzuk edo hori, eta nola gelditzen den mailan logikatikan kanpora auzolanen eta herrintzat eta herritikan egiten dian beste jai eredu bat ez, hori argita garbi gelditu da. Mailaren eredu horretan sartu aitzinetik, berak ere proposamen bat egin du, erranduena da, mugitu ditzagun zentrotik, laguna horretara, desplazatu ditzagun. Zergatik proposamen hori ez zaizu iduritzen, zuzena edo okerra behintzat? Bai, azkenen, nik uste kontutan hartzeko dela San Ferminak herrin bertan ematen diala Aldezaharren ez, eta hori badela bai simbolikoki eta bai baztertzeko beste pauso bat ez, eta ez dute nahi irin, ez dute nahi erdin, ez dute nahi jaian bertan, orduan bada azken finen horrenatzen dona uste du dela herri San Ferminak bera kanpon uzteko proposamen bat ez. Lanketa handia izan da eta borroka ere izan da runatikan espazioa herrira ekartzera, plazatara, gure egitaraua hori bertan ematea ez izatea modu isolatu baten edo azkenen runak ere bazuen arriskua makroespazio baten ematen dian jarrerak edo erreproduzitzeko ez, eta gure jai eredua ez da hori, gure jai eredua argi du herritikan itxekoa dela ez, orduan, naiz eta espazioa ez izan, ez izan gure helburu espazioa bera, bai ulertzen duela espazioan garrantzia, lehen esaten ditun balore horiek aurrera eramateko garaien ez, eta ulertzen du jai antikapitalista batzukin nahi batu ez, beste eredu batzu guztiz euskaldunak dianak, egitarauan bertan ez diala kontsumoa hutsa oinarri ez, bai ikentzean herri olimpiada batzu, jende parte hartzeko, karaokeek, zumbak, horrelako egitarau batek jaian erdigunen egon bardula ulertzen du. Gainera pentsatzen dut, desplazatzen delik ere zentrotik kanpora, segurazki ez du funtzionatuko hain ongi, jende gutxiago hurbilduko da, eta gero horrek ere, azkenen segurazki San Ferminak dire, kolektiboa hunditzen dako, finantziazio espazio garrantzitsu bat, eta hortan ere, kaltetzen du, ezta? Claro, bai, guztiz lotua du ez, azkenen, esantzun bezala bada finantziazio iturri nagusia, ez? Kontutan hartuta pandemiatikan heldu gala ere eragileen egoera ekonomikoa ez da ona ez, eta hor bada beste laguntza ematen duen beste elementu bat ez, diru sarrera hori kolektibo desberdinak finantzatzeko. Eta azkenen horire aintzat hartuz, egia da ulertzen dula hori dela zati bat ez, beste batetikan gure jai eredu hori edo bideragarrien litekela beste modu baten eta ez runan behan, ez? Hori guk jaia ulertzeko modutik kanpora gelditzen da zentzu horietan denatan. Lehen aipatu duzu, gainera guztionek baduela bere balio simboliko bat, badaudela logika ezberdinak, ez? Honen atzean, zuk erran bezala, orain ikusitugu Gaztelu plaza nola jarri nahi dituzten, ostatu enpresa pribatuen, erranen dugu txoznak edo barrak, baita ere kupula ikaragarri bat, 12 metrokoa, egin dute bandera erraldoi bat, kristoin dirua jarrita hortan. Zagit ez, ikusten dena agian hemen da bi logika, bi eredu diferente daudela ez, zein izango zen ez dakit, mailak burutan duen eredu hori edo zer ari du bilatzen guztionekin? Bai, esan bezala eredu honek nik uste badela beste kultura eredu bat bultzatu nahi dutena, hori argi da ez, bai aniztasuna ez, euskara bera kanpon uzten duen programazio bat bultzatzen dute kolektibo, azkenen herri San Fermina plataforma bat da, kolektibo asko edo eragile asko saretuta dauden jai eredu bat aldatzeko helburukin, ez?
bada hori dena baztertzeko beste estrategia bat, bada zentroen jartzazuk esan bezala interes individualak edo enpresa horiek izan ditzazkeen interesak priorizatzea, ez? Bada espazio seguruk aintzatez hartzea, ze azkenen herri Sanferminetan inden beste lanketa bat izan da ez, protokolo feminista bat edo erason kontrako protokolo bat garatzea, edo zein eraso, naiz eta maila desberdinetako eraso bat eman hor lanketa bat indu denantza seguru sentitzeko espazio bat izan dadinez, eta ulertzen du mailak sortu nahi txun espazio horiek edo sortuko itxunak ez dutela hori dena bermatzen, ez? Eta orduan zentzu askotan, herri Sanferminan beste borroketako bat edo bada baita ere ekologismoa bera ere, ardatz, nahiz eta zailtasun ugari izan, hor badu beste erronka nahiko garrantzitsu batez, gure jantokik kilometro zeroko jantokik dira, produktu ekologiko daude, eta pixko bat... Zerbeza ekologikoa? Zerbeza baita ere, bai, eta uste du horre badela herri Sanferminen aberastasun batez, guztiz mailan logikan kanpoan gelditzen dena, eta erabaki horiek ez dutela uzten guk hau dena aurrera eramaten ez, bino aldi beren, uste du naiz eta urtean ez eduki espazio hau, beste pauso bat ere emango dula gure bideo hontan, eta horretik ez du onartu urruna espazio bezala, ez dulako ikusten egoera edo espazio bermatu ezakela gure programazio hau aurrera eramatea, bino bai, borrokan saituko dula pixkanaka hau dena aurrera eramateko ez, eta urten ere beste modu batera, hemendikan aste gutxetara jakingo zute, igual adaptatuko dula gure programazioa bera, pixkat herri Sanferminak ere eoteko festan erdigunen. Gainera, logiken edo ereduen arteko gatazka hau, ez dala burbiltzen txoznen kontu horretara, ikusi dugu Arrosadian ere, egiten dela horrez, herri paella da bat, normalki, eta hori ere, ukatu zuten edo leku aldatu zuten, estrategia berdina, eta zuk aipatu bezala, indarkeria sexualaren kontu horretan ere Sanferminetan egonda gatazka, hor badago indarkeria sexualaren aurkako plataforma, eta jakin dugu udala eta haien arteko ohiko kolaborazio hori eten dela, eta haiek haien bidea egin dutela, eta horratzean berriz, ikusten duguna da, ez dakit, agian pixkanaka herritarrak estutzen ari direla, edo, beren logika inposatzen Sanferminetan, eta batzutan ematen du hori ez dela politikoa, eta politikoa direla txoznak, de hecho berak errandu, ez duela nahi txozna politikorik. Claro, guzti hori ere politikoa da azkenen. Bai, noski, azken finen, ulertzen du jaia berak ere, erakusleio batez, urten zehar ematen dian politikak edo ematen dian dinamikak erreproduzitzeko ez, eta hor ulertzen duguk ere, gure balorek garatzeko puntu nahiko erreferentziala dela Sanferminetan ere saiatzea ez, guk bideo hori hartzen, eta bideo hori hartzen edo baldintzak behintzat ere egiten, esan bezala kapitalismok inposatzen txiun ez, jarrerak ereduk, harremantzeko ereduk eta kontsumoa bera jai eredu baten areagotu litekela ez, eta orduan erakusleio bat izan liteke sistema berak erreproduzearazten txiun jarreretako ez, eraso sexistatako eta bino aldi beren guk ere hor beste kontrabotere sortzeko erramienta bat izan litekela horreixegatikan ez. Orduan, bai. Luzea girien dako gian ez da hainongi geratzen, ez? Claro. Kanpora begira jartzea txozna batzuk ekologia ez dakiz zer. Claro, eta esan bezala politikotzat ulertzen da herri Sanferminak ez, eta priori izaera politikoa daukin horrek ere atzetik badaukio kontenido guztiz politikoa ez, edo logika kapitalistari erantzuten din hori izaera bat ez. Orduan horren aurren garrantzitsua iruditzen zio hau azpimarratzea ez, eta herri Sanferminan lana ere bertan islatzea edo balore horietan zentratzea.
Hortzen herri San Ferminen inguruko gatazka hoi, egiazki urtetako gatazka bat edo lehia bat izan dena, ez? Segurazki hiri handizetan gertatuko dena, San Ferminetan pixu bereziarekin, ezta? Luzia, bakarrik bukatzeko, ez dakit, pistaren bat, zer gertatzen alda orain, egongo da herri San Ferminik 2022an? Egongo di herri San Ferminak ulertuz jai herrikoiak denan artean eraikitzen txula ez, eta parte hartzaile izate hortan seguraski bai egongo dela presentzia ez, herri San Ferminak ere denak osatzen txun edo denan gauza den hortan, eta bai izango dela beste forma batekin ez, bino ulertuz aurten adaptatze bat itxatokatu ziula azken orduan, bino urrengo urtetara behira lerrontan lanen seitzeko helburukin izango dela urtengo San Ferminak ez. Orduan, ze izango da, eta aurrera behira ere lanen seitzeko asmokin ez. Adi egonen gara, jakiteko non dagoen zerbeza eta herritarrak, ez da? Bale, oso ongi. Arratsalde honetan, erremezala, Luzia Etxeberria, mil esker handit gurean egoteagatik. Eskerrik asko zuedi espazio hau eskaintzeagatikan eta izango du elkarren berri. Hauxen dena gaurko astelehen honetan, Euskarazko Nafarroko telebista honetan, bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.